Kaixo lagunok, nork ez du inoiz piraten ipuinen bat irakurri edo film zirraragarriren bat ikusi. Eta nork ez du pirata izatea amestu? Nik behintzat bai piritz, altxorbila abiatu, itsasoak zeharkatu, ekaitzei enbatei eta marrazoi aurre egin, uarte galduak aurkitu eta bordatzeariekin. Ba, gaur txikitako amets hori beteko dugu porrotx, Donostiako piratekin. Zer diozu? Benetan, katxiporreta! Bai, urtero abordatzea antolatzen dute gazteek Donostiako aste nagusian. Eta Mona Josefinak ezin aldu parte hartu. Bai noski, gazteak hasi ziren orain zenbait urte jai herrikoiak antolatzen. Festetan, ekitaldiak ikusi baino nahiago zutelako egitarau bat antolatu eta parte hartu. Egia da, porrotxek izoskiak jan eta jan besterik ez zuen egiten. Tripontzea lakoa. Eta zu festak ikusi? Ba horixe, hasieran gazte kuadrilla batek auzoetako gazte asanbladekin elkartu eta egitarau simple bat aurkeztu zuen. Baina urteak pasatu ala, festa gehiago lantzen joan dira. Hilabeteak igarotzen dituzte guztia antolatzen. Eta parte hartzea gero eta handiagoa da. Aurrak, helduak, aitonamonak, denak gazteekin batera abordatzera. Aur, gazte zein heldu, elkarrekin abant! Bale, aizue, baina ez da marrazorik agertuko, ez da? Ez pa, Pakito Izurdearen lagunen bat akaso. Eta zer behar da abordatzeko? Ba, ilusioa, irudimena, eta bustitzeko gogoa! Hori denak baditugu, Marimo, hortaz, deno bustitzera! Abordatzera porrotx! Eta busti baino lehen, txalupa egin behar dugu? Hori, txalupa eraikitzera! Piratak abordatzearen egun handian, eguzkia esnatzerako hasten dira lanean. Guztia prestatu behar da pirata berriak etortzerako. Lehendabizi, kaia eta inguruak egokitu eta apaindu behar dira. Harrera eta informazio gunea martxan jartzen dute. Milaka parte hartzaileri ongi etorria emateko. Horiek 100 ontzi prestatuko dituzte. Hiru gutxi eta irudimen handia erabiliz, arratsaldean abordatzeari ekiteko. Poltsen gunean, derrigorrezkoak diren plastikozko poltsan puzgarriak banatzen dira. Bidoi kutsagarriak saihesteko eta badiako ura zaintzeko. Zertan ari zara porrotx? Poltsa, puztu behar dugu, piritz! Kontxoli de Montri, horrela ez porrot. Honekin? Katxiporreta! Nora zoaz orain? Piraten bizimodua gogorra da, eta beharrezkoa da atxeden hartzea. Eta baita amaiketakoa egitea ere. Porrotx, dagoeneko nekatuta, bai pirata kaskarra. Mugi, goazen piratei festan laguntzera. Piratak taldetan antolatuta daude. Lagun batzuek irratia egiten dute, eta bozgorailuetatik oharrak, berriak, bertsoak eta piraten kantuak zabaltzen dituzte, eguna girotzeko. Hau pirata kuadrilla mordoa. Aurrera pirata! Belarriak ez ezi begiak ere girotzeko, piraten kamiseta, zapi eta bestelakoak jartzen dituzte salgai. Zapi beltzak txipiroi tintaren kolorea eman dio Donostiako aste nagusiari. Gora Donostiako txipiroiak! Txipiroiak ez, porrotx! Piratak!
bazkaria ere antolatu egin behar da. Ez da edonolako erronka milaka piratari jaten eta edaten ematea. Mahaiak, aulkiak, platerak, edalontziak. Ara, entsalada dugu bazkaltzeko. Eta arroza, azepoza. Eta hogei mordoa, inor gozeak gera ez dadin. Bazkaria akuarion gainean izaten da, eta kamiseta bana oparitzen zaie parte hartzaileek guzti. Akuariumean, soberakinak balearentzat. Balearentzat, porrotx, ez urdura besterik ez da geratzen? Bueno, orduan, sardinentzat. Giro ederrean bazkaldu ostean, arratsaldean egiten zaio egiazko abenturari, txupinazoarekin batera. Eskila kapitaina Santa Clara uhartetik etortzen da barkuan porturantz. Eta handik ematen zaio hasiera abordatzeari, pregoia irakurriz. Kuadrilla bakoitzak berak egindako baltsa uretaratzen du. Badian zehar, txalupa batek laguntzen ditu hondartzaraino, musikarekin girotuz. Marimo, guazengu ere, ez dut azken putxi izan nahi. Lasai, hau ez da lasterketa. Garrantzitsuena parte hartzea da. Eta ongi pasatzea. Baina guztia ez da festa eta algara. Batzuk abordatzen ari diren bitartean, beste batzuek bazkaritako hondarrak jaso eta guztia txukuntzen dute. Garbiketarena ez da lan makala. Kaia ere zegoen bezala utzi behar baita. Pirit, zato! Ni lehorrean geratuko naiz! Garbiketa taldeari laguntzen! Bale! Datorren urtean gure txanda izango da! Zorte handia izan duten tripulazioek, olatua gaindituta, lortu dute hondartzara ailegatzea. Iluntzean izaten da hori. Talde bakoitza bere baltsa arduratzen da. Jaso beharrekoak jaso eta zakarretarako direnak txikitu eta dagokien kamioetan salkatzen dituzte birziklatzeko. Beste lagun talde batek bidean uretan geratu diren baltsa zati eta hondakinak biltzen ditu. Eta festak aurrera jarraitzen du lehorrean, elektro txarangarekin. Nekatutakoan denok lotara joango gara, indarrak berreskuratzera. Bihar ere festa da eta. Gabon, ondo lo egin eta bilarar. Gaur, patakon piratarekin egingo dut amets. Koloretako ametsak egia bihurtuz, mundu berri bat asmatuko dugu.
Neska mutiak, bihotz eta buru, abordatzera! Handiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez da zaldea, mundu berri baten asmatzaileak, neska mutiak bihotz eta buru, euskal piratak gara gu. Legan eutxi, jasoaren dura, guarda deno dena zabalik, ea dena dago bazera. Legan eutxi, jasoaren dura, guarda deno dena zabalik, askatasuna dago bazera. Handiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez da zaudeak, mundu berri baten asmatzaileak, neska mutiak bihotz eta buru, euskal